Garai mugituak bizi ditu herrialdeak Trumpen eraginagatik ala herrialdearen baitan izan diren gatazka ezberdinekin. Herrialdean izan zen duela 2 hilabete Eusko Legebiltzarreko Justizia eta Giza Eskubideen Batzordeko ordezkaritza bat eta beste hainbat eragile ere. Bertatik gure gonbidapenari baleko eman diona Oiana Etxaberrieta, EH Bilduko legebiltzarkidea izan da eta Bilboko gure estudioetan da. Egunon? Kaixo, egunon. Badira hilabete pare bat Kolonbian izan zinatela, atzoko albistetzen pakto historiko alderdiak senatuko hauteskundeak irabazi dituela, ez dakit izan zinen bere garaian ere Petroren kargu hartzean bertan, eta jakineko nuke, denboraren poderio zeindako bisita ezberdin horietan nabaraitu duzun, herrialdean eraldaketa politiko horren eragina gizarteraino edo bizi baldintzetaraino heltzen den. Bai, nabarmena da, eta egia da, aipatu duzun giza eskubideen defendatzaileen programaren baitan egin genuela urtarrilean bidai hau, eta bertan agerikoa da ere hitz egiten ari garela herrialdean ia sistemikotzat jo dezakegun indarkeria baten igoeraz, baina aldi berean, eta hau asko nabarmendu ziguten bertako herritarrek, giza eskubideen defendatzaileek, izugarri jaitsi dena, ia desagertzeraino, estatuaren partetik zetorren indarkeria zela. Eta hori ustut azpimarratzeko lehenengo ideia dela, ez gu azken urteetan, hainbatetan izan gara Kolonbian, eta gatazka nagusietako bat, bazen, estatutik bertatik sortzen zen indarkeria zuzena, poliziaren, indar militarraren bidez, baina baita ere zeharkakoa, indar parapolitikoen bidezkoa, estatuak sustatutakoak, eta, hitz egin duzue, 2. postuan geratu den uribismoa, bada horren adierazle garbia, eta kasunetan argi eta garbi ikusten genuen, eta horrela adierazten ziguten herritar guztiek, gobernuarekiko zeukaten gertutasun maila ezberdina bazen ere, horretan aldaketa izugarria eman zela, eta gero noski ere aldaketa sozialetan, ez? Agerikoa da zailtasun apustu argiak egin dituen gobernua izan dela, gutxien daukaten horiek bizi baldintza hobeak izan ditzaten. Horre, deigarriare izan zen, ikusi genituela Trump eta Petroren arteko talkak, gero etxe zurian izan zen Petro bera, ematen zuen, beste erlazioa beste bide batera bideratu zela, baina Donald Trumpek ere hor jo puntuan zeukana zen, Kolonbian sortzen zen droga, ez dakit, ikusi guretik atentzioa deitu diguten talka hauek ere nolako arrastoa utzi dute Kolonbian? Horre faktore ezberdinak daude, bata agerikoa da, eta Trumpek nahi duena esango du, baina droga trafikoaren eta Kolonbian dagoen drogaren eragin eta violentzia zuzena bertako herritarrek bizi dute lehenik eta behin, eta inork baina gehiago, eta hau bada urtez urte mahai gaineratzen dugun analisietako bat, ez? Drogaren testu inguruan sortu den ekonomia paralelo horrek, nekazarien kontra egiten du bereziki, droga trafikoa egiteko korredoreetan bizi diren indigenen kontra egiten du, herritarren kontra egiten du, esan nahi du, bereiei dira lehenak horri, irtenbide bat eman nahi diotenak, eta Petrok besteak beste Latinoamerikako beste herrialde batzuetan mahai gaineratu den proposamena mahai gaineratzen zuen, ez zela drogen legeztatze bat egitea ekonomia ilizituekin amaitzeko, eta hau izan da besteak beste Trumpek, baina Trumpek hartu zezaken hau edo kontrakoa berdin baitzaio nahi duena egiteko edo zein aitzaki abiatuko bai du, baina esateko, ez, besteak beste Petroren gobernua bazela narko gobernu bat, eta barrez are gutxiago kontua da, aterabide posible bakarrenetariko bate hori izan daitekela, ez? Baina gero, aipatu duzun beste horri dagokionean, Kolonbian egon ginenean justuki bidai hori iragarri eta egitekoa zen, eta urduritasun handiarekin bizi zen, ez baita ikusi genuen, ez,
aste gutxi lehenago Venezuelako herriaren eta gobernuaren kontra egin zuena impunitate oso, orduan edozer gerta zitekela bazekiten. Baina aldi berean bazen estatu bezala, Kolonbiak estatu bezala egin bar zuen urrats bat, ez egonkortasun testu inguru horretan, zeukaten mehatxu bati aurre egiteko, eta ustut, inteligentzia politiko handiarekin jokatu zutela, eta nolabait tensioa baretzera jo behar zutela, badakitelako hor goian daukaten hori, goian diot geografikoki, nolako eragina duen beraien egunerokotasunean, eta nolako eragina izan duen historikoki Kolonbiako herrian, ez? Orduan, beharrezkoa zen urrats bat izan zen, eta ustut horrek asko destensionatu duela egoera orain datorren gainera ziklo elektoral honen aurrean. Ipatzen zenituen, nekazari eta indigenak hauexek izan dira besteak beste Kolonbiara gauzatu den bidaia horren xedeetako bat, eta aipatuko genuke esaterako, zehazki bisitatu dituzuela ere landa garapen elkarteak, desplazatuen eta emakumeen elkarteak, edota haua herriaren emakume eta familia kontseilaritza, ezakit, jakin nahi dugu, esaterako, akader taldeko desplazatuak zeren ondorioz gelditu dira desplazatuak? Violentzia multiplen ondorioz, ez? Hau da Kolonbiako herrian eta, horrelako violentzia horak bizi dituzten herrietan pairatu behar izaten dutena egunerokotasunean lurraldean bizi diren horiek, ez? Badago parte handi bat, desplazamenduaren parte handi bat multinazionalen eraginez egiten dutena, akaderreko nekazariak, herritar antolatu hauek, bizi dira lurralde batean zeinetan eukalipto eta pinu landaketa masiboa ematen ari den, horrek beraien lurraldearekiko duen kaltearekin, eta gainera bertan beraienak ziren eta landa garapenerako erabiltzen zituzten lurrak erosi eta erosi ari diren Smurfiteko enpresa hortakoek. Baina noski, hau gertatu alizateko, ez? Horrela esan dezakezu, hau da ekonomia librea eta merkatu librea, bai. Baina hemen libre horrek badu prezio bat eta badu atzetik ere bestelako indarkeria bat zuen eragina. Lurrauek saltzen ez badituzu, eta prezio irrisorioetan saltzen ez badituzu, zeo zer gertatuko zaizu, hor badaude bazeuden bere garaian indar parapolizialak, bazeuden ere gerrilla ezberdinak eta bazegoen eta badago ere narkoaren inguruan antolatzen direne bestelako talde armatuak, ez? Orduan, kontestu horretan guk geuk ikusi genuen gure begiekin bertara gerturatzen ari ginenean nola bazegoen gure zai pertsona bat kamera bat eskuan gentozen guztiak grabatzen eta nora gindoa zen jakinarazten ari zena. Ikusi eta entzun genuen ere dron bat bilera egiten ari ginen gunean, agerian geratu zedin, ez? Nork duen kontrola eta dronen erabilera asko igo da azken urte hauetan. Eta orduan, violentzien eta talde armatuen nasketa horretan beraiek eta guk akonpainatzen genuen giza eskubideen defendatzaileak ezin du bere etxean bizi. Horri izan genuen bilera, baina bera joan eta etorrian dabil, ezin du bertan gau bat pasa bere rantxo txiki horretan, eta berarekin batera ere egon ginen akaderreko hainbat gazterekin eta hitz egin genuen ere, ez, Euskal Herrira ekartzearen garrantzia beraiek dokumental bat egin zuten bere garaian Euskal Herritik ere mugitu zena Komite Internazionalistako kideen eskutik, eta horrelakoak ere
zabaltzen jarraitzeko konpromisoarekin geratu nintzen beraiekin. Gero ere, berez esanguratsua izan beharra duena da, ikustea naturaren ustiapenak nolako eraginak dauzkan ingurune honetan, eta eukalipto edo pinulandak eta hoien atzean dagoen enpresa badela, Smurfit kapa, honen filial bat, baina enpresa honek ere gurean, Euskal Herrian ere, badu zer esana, baditu plantak, lanpostuak ere sortzen ditu, ezakit, pixkat nola bizi da, baldantza hori ikusita Kolonbian zer egiten duen, eta gero dozein gatazken aurrean, enpresa hauek askotan eragiteko edo influentzia bat badutela gure sistema ekonomikoan. Ardurartze oso importante bat eragin beharko luke horrek, askotan gertatzen ez denak, ez, baina guretzako anegon ginenentzako agerikoa izan zen, hemen bestelako joku demokratiko baten baitan, eta sortu ditzaken eztabaidak sortuta ere ez, eren badakit justu enpresa konkretu honi dagokionean, eskualdean eztabaida asko dagoela, airearen kalitateagatik, edo, behar duen, ez, pinu eta eukalipto landaketa masiboagatik, eta ustut hori badela eman beharreko debate bat zalantzari gabe, baina violentziaren kontekstu hori, ez, violentzia esplizituaren kontekstu hori ez da ematen, baina beharrezkoa du beste lurralde batzuetan, testu inguru horretan garatu alizatea, ez, guk ez dugu esaten eta horrela ezkenuen esan ere ez, bereiek zirenik violentzia zuzen honen erantzule, baina bai kontestu horretan mugitzen ari zirela kontziente izan bartzutela, eta hau nazioarteko enpresa askorekin gertatzen den zerbait da, ez? Askotan ez dakit BBVA zere hitzein dezakegu, bere garaian Hidroituangoko presaren baitan dirua jartzen ari zirela ikusi bai genuen, eta represa horren kontra edo horren ondorioak sufritzen ari ziren herritarrak BBVako jendearen ganaino eramaten lortu genuen, programa honen baitan aritutako batzuk, horrelako kaso asko daude, ez, eta komilen arteko aitzakia da, baina gu ez gara horren sortzaile. Baina jakitun izan bar gara, ze kontestuetan gertatzen ari den, eta uste dut nazioarteko enpresengan eta gu oinarri ekonomikoa Europako beste herrialde batzuentan daukaten horiek jabe egin behar direla kontestuaz, eta jabe egin behar direla kontestu horretan haiek ere duten eraginaz. Eta hor hitz egiten genuen, aukera ezberdina daudela, hemen aterako naiz pixkat, agian programaren baitan konsensuatu ditugun gauzetatik, ez, hor eztabaida ezberdinak izan ditzakegu, baina guk bai bere garaian ikusten genuen Katalunian sortu bezala, eta kasu honetan diot Euskal Herria Bildutik, Elkarrekin Podemosekin batera egin genuen zerbait izan zela, giza eskubideak eta enpresak duten harremana behatuko zuen observatorio baten sorrera eman bartzela, Katalunian egin bezala, eta duten, beraien ekonomiek duten eraginaren gaineko jabe egin narazi behar geniela modu horretan, ez? Bai uste dugu badagoela hor impunitate eremu handi bat, eta guk geuk ere kolonizazioaren, ez, beste perspektiba ekonomiko nitiraka ardura hartze bat eskatu behar diegula enpresei eta jabe egin daitezela, ez, lurralde horietan gertatzen denaz eta beraiek duten eraginaz. Hor, bestalde ere, beste bisitetako bat izan zen, Medellinen, Kaukako tokiko kontseilu indigenarekin izan zinaten, Kolonbiaren baitan, beraiek nola ikusten dute beraien identitatea? Geroz eta, evidentemente geroz eta aitortuago eta aldi berean arrazakeria handia bizitzen jarraitzen dute, ez? Badira errekonozitutako orokorrean, esango genuke errekonozitutako herrialdeak, errekonozitutako historia eta kosmobizioak, baina badago ere
bestelako lurralde batzuetan gertatzen den moduan, ez, zapaldutako eta historikoki gutxietsitako herri edo norbanako hoien alde egiten den politika positiboa, asko kritikatzen da ere bai beste sektore batzuetatik, bereziki eskuin muturretik, privilegiatutzat hartzen jarraitzen dituzte historikoki baztertuak gutxietxiak eta espoliatuak izan diren horiek. Orduan, importantea da beraien izaeraren aitortza horretan jarraitzea eta nabarmentzea sufritzen duten indarkeriak handia izaten jarraitzen duela. Beraiek dira giza eskubideen defendatzaileen programa honetan parte hartzen duten komunitate handienetariko bat, ez justuki komunitate hau, baina hainbat eta hainbat indigena, afrodescendiente, horiek guztiak badira violentzia maila oso altua pairatzen jarraitzen dutenak, haien lurraldeetan, justuki badirelako lurraren defentsa oso sutsua egiten dutenak, beraien tokiaren, ez, beraien jaiotza lekuaren, beraien herrien identitate gune horren babes handia egiten dute, eta horrek indarkeria ezberdinak sufritzera daramatza, ez, desplazamendu fortzatuak, droga trafikoagatik ere bai, mehatxatuak, hainbat eta hainbat indarkeria, eta horregatik garrantzitsua da ulertzea, ez, beraiek lurrarekiko daukaten pertenentzia hori, eta hori bestea importantea da, eta aurrera pausuak eman dira, esan beharra dago, Petroren gobernuaren baitan lehen vicepresidentzia afrodescendientea egon zela gobernu batean, eta arrazakeria ikaragarria eta klasismo ikaragarria sufritu barri izan ditu, Francia Márquezek, eta peste hainbat eta hainbat politikari daude hortik ere, tartean, ez dakit gaur ikusi duzuen, baina formula presidenziala aurkeztu berri du Iban Zepedak, eta Aida Kilkue proposatu du bere formula presidenzial moduan, hau da vicepresidenziarako joango litzateken pertsona moduan, eta Aida bada krikeko kontseilaria, gu berarekin egon gara proiektu, hain zuzen giza eskubideen defendatzaileen programa honengatik, bere resguardo indigenean ere bai egon ginen, berarekin hainbatetan biltzeko aukera izan dugu, indigenen ahots garrantzitsu bat izan da, eta politikagintzan ere bai toki bat hartu du, eta ustut importantea dela hori ere aitortza, ez, badagoela horri toki politiko bat eman nahi dion jendea eta indar politiko bat. Hor, mehatxupean bizi diren ere, beste hainbat emakume bisitatu zenituzten, zehazki Antiokiako emakume desplazatuen elkartean, emakume hauek alduntzeko baliabidea ere bada biktimen eta lurren itzultze legea, emakume hauek nola bizi izan dute Kolonbiako gatazka armatua? Beraiek, bereitako asko ama aizpa bilatzaileak ziren, ez? Hemen nabarmendu behar da, pertsona askok desagertuta jarraitzen dutela, eta beraiek izan dira urte luzez haien memoria eta haiek etxera itzultzeko bizirik edo hilda, baina etxera itzultzeko lan egin dutenak, ez? Urte luzez ere uri beren kontra falso positibo horiek nabarmendu dituztenak, eta beraz oso biktima izatetik gertuko bat desagerrarazi edo erail izanagatik biktima zuzen izatera pasatu dira, giza eskubideen defendatzaile bilakatu direlako. Ez da ustut importantea dela hau nabarmentzea, ez dute biktima pasiboaren rola onartu, eta denbora luze honetan indarkeria ezberdinak ikustarazteko lanean aritu dira. Horregatik dira ingarrantzitsuak, ez? Aipatzen zenitun lurren restituzio proposamen hauek, askok ere beraien lurrak utzi behar izan zituztelako, leku aldatu izan zirelako pasatutako biktimazio egoera hori salatzen ibili direlako, eta
zentzu honetan oraindik ere oso jo puntuan dauden pertsonak dira. Beraien lana ez delako amaitu eta ez direlako geldituko, ez? Eta nik hor nabarmenduko nuke hainbat eta hainbat proiektu egiten ari direla, bestelako memoria elkarteekin batera, eta Antiokiako kapitala den Medellinen badago memoriaren museo bat, urte luzez beraiekin batera, emakume hauekin batera, emakume bilatzaile hauekin batera lan egin duena, eta besteak beste martxan jarri zuten Mexikotik ekarritako proiektu bat, izan dena falta zituzten horien gustoko platerak zirenak sukaldatzen zituzten, sukaldeak duen importantziarekin, ez? Eta rezetario bat egin dute, faltan zituzten horiei gustoko platerak prestatzeko eta zabaltzeko, ez? Kolonbiako herriari zein zen bere maite horrek gustuko zuen platera, eta horrekin batera zetorren beraien argazki bat eta beraien historiaren argazki bat, ez? Orduan oraindik aurpegia, gorputza eta bihotza jartzen jarraitzen duten pertsonak dira, zauri sakonak dituztenak, eta gainera biktimizatuta izaten jarraitzen dutenak, indarkeria maila oso altuarekin, bai beraiekiko zuzenean zein beraien senidekiko, eta horregatik garrantzitsua zen oso haiekin batera ere bai egotea, eta benetan unkigarria izan zen. Hor ere, jakin nahi dugu, ze egoeratan den LN-eren baitako bake negoziaketak horre komplikatu zirela, jakin genuen, baina bereziki, jakin nahi dugu, bisitatutako kolektibo guzti hauek nola bizi dute hau? Esperantza handiarekin bizitu izan zuten gobernu honek hasieran, ez, bake totala bezala deitu zuen prozesu hori, eta itxaropena galdu gabe, baina penatuta hartzen zuten, bereziki ELN-erekin eman ziren elkarrizketa prozesu horiek zeukaten etendura, ez? Hala ere, esango genuke esperantzara kondenatutako herri bat dela Kolombia, eta esperantzan bizitzen jarraitzen duena, eta denek, eta guk horrela jaso genuen ere, egin genuen amaierako txostenean, deia egiten jarraitzen zuten, ez? Bai gobernuari zein, kasu honetan bereziki LN-eri, eserzite zen eta hitz egin zezaten badakitelako hori dela, egun sufritzen ari diren violentziaren kontrako armarik garrantzitsuena, ez? Hitza eta akordioa. Gerora ere egia da bestelako prozesu batzuk zabalik zeudela, bestelako aktore armatu batzuekin, hauek oinarri politikorik gabekoak edo esango dugu, eta horiek ontzat ikusten zituzten ere, bai inork ez du zalantzan jartzen ez zelako aktore armaturekin hitz egin beharrez denik, hemen helburu bakarra, ez, esandak hori delako, armek suak eten eta bereien herrian lasai bizializatea. Baina mesfidati hartzen zituzten hauek, mesfidati oraindik emaitzak ikusi ez dituztelako, eta ikusi beharrez, nola zeramatzan, baina ahots bakar eta argi bat zeukaten, desberdintasun, elkarrizketa da bidea, eta aktore armatuei ere elkarrizketarako prestutasuna berriro ere erakustea eskatzen zieten. Eta gero, azkenik ere jakin nahi dugu, halako bidaia bat egitearen xedea zein izaten den, eta nolako aldarrikapenak ekarri dituzuen Euskal Herrira? Guk alde batetik egiten duguna bada, ez, esan bezala, agian entzuleak ez daki oso ongi normala den moduan nola funtzionatzen duen programa honek, giza eskubideen programak 6 hilabetez Euskal Herrian 3 giza eskubideen defendatzaile hartzen ditu. 6 hilabete hauetan daukaten violentzia maila jaitsi eta dituzten min emozional
fisiko horiek zaintzeko prozesu bat ere abiatzen da, aldi berean haien ekinbide politikoa hemen sustatzen dute, ez? Diren giza eskubideen defendatzaileen arrazoi horiek mai gaineratu, zainbat eragilerekin batera elkartuz eta bar. Eta behin 6 hilabete horiek pasatuta, gehienak, baina ez guztiak, geroz eta gehiago Euskal Herrian geratzen hasiak dira, ez daukatelako aukerarik beraien herrialdetara itzultzeko, baina kasu honetan herrialdetara itzulitako horiekin batera, gu beraien lurraldetara goaz. Orduan lehenengo kontua da, haien prozesu politikoak legitimatzea. Eta erakustea, Eusko Legebiltzarrak, Euskal Gobernuak, Euskal Herriko eragile sozial ezberdinek, babestu egiten dugula, bereiek egiten duten lana, ez? Eta bada, haien oso simbolikoa irudi lezakeen aitortza bat, baina tokian eragina duena. Eta hori da egiten den lehena. Eta bestea da, ez? Gure gorputzak lurralde horietan kokatzea eta erakustea legitimatzen dugula egiten ari diren lana. Nolabait gaur egun ere giza eskubideen defendatzaien kontra dagoen kriminalizazioa badatorrelako ere haiek nolabait egiten duten lana kriminalizatuz ere bai, berbalki, hori terrorista batzuk direla eta beraiek direla giza eskubideen kontra daudenak, hori nolabait relato horri buelta bat emateko. Eta gero beste alde batetik, zalantzarik ez, haiek dituzten beharrak jasotzen ditugu, bidaiaren lehen partean, eta bidaiaren bigarren partean, bereziki Bogotan egoten gara, instituzio ezberdinekin, mai gaineratzeko egin dituzten eskaera ezberdinak. Orduan, egon zen, bigarren parte bat, non, instituzio eta zuzendaritza ezberdinekin egon ahal izan ginen, beraien prozesu, defendatzaien prozesu politiko hauen inguruan bereziki hitz egiten, eta amaitzeko konpromiso batzuk ere bai ekartzen ditugu Euskal Herrira, eta badibidez horietako bat da gaur egiten ari garen, eta eskertu nahi dizuet gainera tartea eskaini izan horretarako, zen garrantzitsua da ere gu kontatzea, bertan zer gertatzen ari den, hori bada ere gure konpromiso bat, beraien ahotsaren jarraipentxo bat izaten saiatzen garela, baina baita ere, bestelako jarraipen politiko batzuk egingo ditugula, bai legebiltzarretik, bai gobernutik, eta noski giza eskubideen programa honekin jarraitzeko autu argi eta garbia. Jetasun guzti hauekin geldituko gara. Oiana Etxebarrieta EH Bilduko legebiltzarkidea, mila esker, goiz honetan gurera gerturatzeagatik. Eskerrik asko zuei.